llama Festua Teatro. Sola burra izan nahi nuke gaur protagonismoa ona etorri diren gizon emakumeek dutelako, sarek deituta, guztieko zen esango dutelako berriz ere giza eskubide guztiak aldarrikatzen dituztela eta horregatik aldarrikatzen dituztela preso dauden gizon eta emakumeen eskubideak eta horixe aldarrikatzera etorri gara gu ere. Eta ariketa bat ere eskatu nahi dute nahi nuke. Begiratu diezaietela gaur etorri diren familiartekoei begietara eta esan diezaietela zergatik egin behar dituzten astero-astero milaka kilometro eta zergatik jaso behar duten beraiek ere zigor hori. Horregatik etorri da Euskal Herria egin du gaur manifestazio honetara. Mi idea, y por lo que yo estoy aquí, es por los derechos humanos. Creo que aquí estamos reivindicando algo que es los derechos de los presos y sobre todo el derecho que tiene el preso a tener su propio, o sea, poder estar cerca de su casa, ¿no? Hay unas leyes penales que se tienen que cumplir, la legalidad está ahí y en todo momento voy a defender eso. Euskal gizarteak bake justu eta iraunkor bat nahi duenez, ezinbestekoa iruditzen zaigu giza eskubide guztiak errespetatuak izan behar direla eta horretarako ezinbesteko zita iruditzen zaigu gaurkoa eta horregatikan espero dugu gaur Bilboko kaleak beteko direla, ba, lehen esan bezala giza eskubide guztiak errespetatuak izan daitezen eta nora ez, gure ikuspuntutik, senide eta lagunon ikuspuntutik, bai gure senide preso daudenenak eta baita gureak ere errespetatuak izan daitezen. Guk ere uste dugu merezi degula iraganean hitz egitea eta oraindikan ere ba, zoritxarrez ezin degulako horrelakorik garegin, espero ezagun gaurtikan aurrera gauzak aldatzen astea. Pozik gaur hemen Bilbon bildu den jendetza guztiarekin, eskerrak eman bertan bildu den jende guzti honi, seguraldia eskasa izan arren hemen biltzagatik. Pozik gaude ez, eta hau da komunikabideek zabaltzea nahi dugun irudia ez, Bilbon bildu den jendetza guzti hau ez, eta hau azken finean bai Espainiar gobernu eta gobernu frantzesari ematen, hiritarrak ematen ari zaizkien erantzuna da bai ez, eta horretan ekingo dugula ez, jarraituko dugu, eta ez dugu pausurik atzera emango, gehienez impultso hartzeko besterik ez.